Hori ge, pentsatzeiat, kalkulotan etzala sartzen amalasundo galtzia. Ez dakit, nola fundan estropa, nola ikusi egin. Bueno, estropa, este, gondoa, bate ondo jundu. Aziera, aziera, diga, azien, gaten, aziera, juk, eta... Eukina jan, da eukina jan, ez, ez, o behi prezipita batxukan arremen, o... Kalia behar, ez genin, uste txarra zanik, eta baizia, iparrikoa zitzion, da, uste txarra zanik, baina... Ez dios, no, ez dios, no. Hauain gauza nola, gatzi, ja, urrendu joan diago. Gauza, gondo ez. Hola, giro, aldimazio, diferentzia hondi, ja, gore. Dugu dira, txarra ite madimai, gordun, bueno, gordun, ja, igual, aukera gehiago izango dituzke. Ikusita, ostegunien ingen duen estropa eta txarrian ondo ibiltzea ditu gela, ba, igual, gordun aukera batzuk izango genizki. Barian, amizte, diferentzia. Zaila, oso zaila, bintzat. Hauain, aztian, ziar, lan hondi jena izangoek, neska rekuperatzia, batez ere animoz, ezta? Ba, igeien bat mentalki, behia, bastante behia jota zagoek. Ez geni, espero, oinbesteko diferentzia egin gozian igan da, bueno, nik uste ja denbora pixkatekin, pare bat egun da, pare bat entrenamento honi, eskio, berriz, animo pixkat hartu gehiago, eta, a ver, datorren igan dien, berriz, gauza kuelta mate ben.